Hola, zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera. Gaurkoan izango da Leftiseko haul bat. Kristongo gogoan neukan, haul hau itxeko, benetan gauzak bian itxulako. Hasiko ga, txikixakin. Ikusi, ke guai datorren, txamen dauka hau, eramateko ez dut beste aldi erakuntzeko asko, porque dauzka datuak eta jaken du. Salmingo. Me encanta. Vale, lehenengo daukoguna da soineko hau, gero erakutziko zuet osua, da talla M, eta referentzia da hau, 15 euro balio zeban eta jarriko zuet nik zenbatian erosioten hemen, kajatxo baten. Me encanta, koloriak, telia fina da, oza, udarako da, baina oso guai dago. Aber ondo geratzen jaten, edo jaten geratzen. Vale, gero dauko top hau, top deportibo hau. Nik sinceramente ez dakit kabiduko jaten. Baina, probatzen dutenian, esango zuet. Honen, dauka, ekartzen dutu hau, eta hemen referentzia lagatzen dutuet, 6 euro balio zeban, eta nik erosi dut, pues ez dakitzen batia. A ver, be, hola. Vale, gero, erosi dut hau, ze nik daukat buff bat, kolore fuksia edo, hola da, eta asko erabiltzen dut, baina askotan igual, txamarri balin bada, jo que se, naranja, batzutan, buff fuksia bat da, tipo geixegi. Orduan ikusi nitxun hau, en zona niños, eta hartu nitxun, zanotzen ere lehen guzin jai oso txikixak bazien, beretako izango zirela, baina ondo dauzkat dia bi buff, bat da la rosa eta bestia zurixa edo krema moduan, eta hemen referentzia. Horbaitek nahi badau. Vale, gero dauzko maila honek, niri mailekin pasatzegat beti, bueno, hain aspaldizan ez ditut erabili edo ez ditut erosi mailak, baina lehen mailak zirela tipo ez brillantiak en plan mate eta gero horrek ez dakiteja gustatzen zela geratzegaten. Eta honek dira, hola, estirabliak, hola, telia, eta erosi ditut ez etaian, gero zeditzen badia ez eukitzeko haundi. Hemen agertzen da, top deportiboan bezala, eta gustatzen jate, nik uste dut ondokiko ditutela. Vale, me encanta gona honen koloriak, osea, pentsatzegat super politxa, gonia da hau, txoin, ez da bestaldera, da hola, no? Bai, gonia da hola. Daukalako hemen una apertura, hola, eta koloriak, behitu, que txulada estampaua, hau erosin eban M-taian, eta bendeuko zuen referentzia. Normalian, Leftiseko gauzak edo erosten dutenian, batzutan tailakin arazoak eukitzen ditut. Ze, ni pentsatzen dut igual, bueno, M da, bale, baina eski M taila da, horko L bat, edo jo que se, bueno, tximaz. Kontuz ibiltzeko horko tailekin eta zapatetan batez be, porque nere ustez, nere iritziz, super handi tailatzen dabe, aparte nik daukatela hanka oso fina. Urrengo gauzia, noian pila bat denbora. Ez justo hau, baina olako zegozi, eta guztatu jat pila bat. Da, neoi bat, behintzatzegat, txulada bat, de hecho, txikitsua da, oza da, jartzeko hemen. Hemen instrukzioak eta hori. Eta, bale, ya está, konpondu dut hemen asuntuak, entxufauko eta hau hemen. Eta entxufauko hori. A ber, hola badoian, porque, oza, bestela pilekin... Behitu. Hau da tipo urdina eta bla rosa, oza, kameran ikusten da super gutxi, baina imagina, hau hemen... Buah! Hola.
Jak, me encanta. En plan, zure neuronak izarretan daude, gustatu lala daudetela. A ber, tornean ez. Bueno, eta ez, eski supersetarra ikusten da kablia hor. Chica, no, abortamos misión. Oin jarraituko pakete handixak. Lehenengo zela ez zapatilla larros batzuk pentsatzegat oso basikoak, oso egunerokotasunien erabiltzeko neote esan. Eske, dauzkat deportiba larros batzuk baina dia larros fosforituak. Osea, egunero horrekin jutia ja pixkat. Eta are pixkat zaharrak. Orduan hartu ditut honek zuelia daukaulakua. Eta, bueno, taia da 36 horregaitxik dira txikixak. Bai, 36 da nire taia. Bai, txik, esto es lo que hay. Hola. Eta honek be supermerkez eren eta bentzo jaten ba superidea ona. Vale, ¿qué más tenemos? Ai! Hau da. Komenta honean instatik bian ebala jertze, bueno, bia ez, nahi nebala jertze beige zuri bat, tipo blanco roto, bueno, leftisen nebeian kotillatzen da zen, bueno, begiratu inbidot. Eta topa honean, pak hau, 3 jertzekua, berez da gizonen atalekua horregaitxek hartu neban emetaia. Eta super ondo ertetzen zen, porque zien 3 jertze eta 20 euro edo. Eta hartu neban, pak hau, datorrela holaxe, jartzen dutzu lefties packs no sé cuantos, eta guazen zabaltzera jertziak. Vale, lehenengo jertzia da, hau, ostras, handixa da, Ai, igual handixa gexa da. Koloria da hau. Bueno, ingo jauzo zen. Eta ese hartu nitxun, eske XS pentsatzen jaten ja oso txikixa. Baina, ai, hau da, zuek hau da, el jersei. Beitu, barrutik daukaula, iletxua bezala, akartzen dau, leftisman, ese. Eta, hirugarrena da, hau, urdin iluna. Pentsatzen jatela, kriston aukera ona, koloria hola. Kriston aukera ona jartzeko bakero argixikin. Pentsatzen geratzen dela ideal. Eta jertza hau ni geratuko naiz, urdin iluna ere bai. Eta tarteko hau nik uste dut nire nahi edo nire eta erregaloko jatela, porque kolore hau nik ez dut asko erabiltzen. Vale, zapatillak geratzen diaula. Me encantan, super politxak pentsatzen bat diela. Eta oso komoduak, gainera ez dabe pixatzen, ondo, guai, aprobamos. Hau da jertzia, bueno, espeitu beste bat daukate, baina pentsatzen jat kalidade bat, osea, behitu, bueno, txuen, eske mikro bat adana. Behitu, osea, gustau jat, mogollon, pentsatzen eman eskusa guindixo izango zala, enmanketatik gutxi, hemendik bai daukat, luze, baina, bueno, hau sartzen dozu jartze barrutik, edo jartzen dozu hola, me parece un básico super politxo. Aprobamos. Hau da, ilunena iruretatik eta behitu, incluso praka honekin, gustatzen jatzila geratzen da. Osa, porque da, bueno, a ver, pelusak enduta. Geratzen da tipo, hola, gama berdina, baina tono desberdinak dianez, pues, me gusta, ondo. Hau, definitivamente, descartamos, ha gustau, SB koloria. SB. Hala, nera nahi handako. Haine jertze berri bat. Bufekin, fijo geratuko nahi zenez, ja, edo inditxut, oi. Eske bentsatze jatu, eitu. Una maravilla, hola, jartze zu txamarria, eta eske esa hosten. Me encanta. Kolore hau, eta hau bai. Bai. Bueno, mikroa baterixia baztu jauka zikelo egin gut.
gonia, daukala abertura bat, gustatzen jat, baina ez dakit, eske, gonekin, plantxo gabe dago eta hori dana, daukat un amor odio, no sé, ez dakit gustatzen jaten, porque, claro, oso ondo, muy bonito, gonak, baina iztarrek rozatzatuenia, pues ya no me hace ninguna gracia. Orduan ez dakit zimotean, geratu, bueno, geratu ingo nahiz goniak en prinsipio, ez da beste laudan basalduko binti den. Vale, soinekua. Me encanta, estampaua eta gana, baina, eske dauka kertzon eskotia, ni ezin ez gon honekin kaldetik. Osea, ezin da, osea, ja, behitu eske sujetadori ikustegat ja, horregaitxe daukat eskua, no sé, una mierda, a ver se konpontzen dago nire abaketanik, baina eske behitu estampaua, esto es una maravilla, pentsatzegat chulísimo. Bueno, ze chulada, ze ondo geratzen dan, me encanta, eta maia be, una maravilla, osea, acierto total, me encanta. Honekin nago super posik. Pero esta es super basikoa. Así que bueno, honek izan dira nire konprak, nire unboxinga, espero dut gustau izana. Ja gogoan eukan ikusteko ze heltzegaten eta zelakoa ziren gauzak. Ze gauza asko bian nitxun, adibidez bufa bian eban, mailak eta topa be bai, eta zapatillak be, porque hasi nahi zitxon goizetan batzutan etxian kirola. Eta nuskan gauzak ja tipo ziren, gaizki. Eta bueno, hori espero dut gustau izana, arpidetu nire sare sozialetara, horra egotzen dutela egunerokotasuneko edukisa. Gustau bajatzue like eman bideo honi, eta arpidetu YouTubeen be bai. Eta horrengo bedixuan ikusiko ga.